Egunkarietan eta sare sozialetan albiste da, egunotan ba, hainbat bikote elizatik ezkontzen direnak, ezkondu eta ondorengo bost urteetan banatu egiten direla. 140 eta ezkondu eta 15 urte pasa ondoren, 160 banatu egiten dela. Datua deigarria da eta bertan ari dira ba, gotzainak eta hainbat apaiz ba, horri buelta eman nahian eta buelta emateko eta datu horiek hain deigarriak ez daitezen izan, ezkon aurreko ikastaroetan buelta bat eman nahian dabiltza edo gaur egun egiten diren ezkon aurreko ikastaroen iraupena luzatu nahian. Baina guzti horren xehetasunak eta ezkon aurreko ikastaro horiek zertan datzan jakiteko, hitzordua egin dugu guk Horaziorekin. Horazio, kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo. Zuke bai. Bai, eharto, hementxe, deigarria egin zaigu ikusi dugun datua, ba, gaur egun egunotan albiste izan da bai telebistan, egunkarietan, sare sozialetan, ez dakizuek nola bizi izan duzuen datu horiek, nola bizi izaten dituzuen? Bueno, datuak bazetozen lehendik orain Bilboko gotzainak ba, Espainia mailan da familiaren inguruko gaiak buru egiten duena eta azaldu dute hola jenden aurrean ba, guk ere zuek bezala telebistatik hartu dugu lehenengo albistea eta bueno, guretzako ere deigarria izan da. Zeren azkenean ezkontza aurreko topaketak egiten dira aspaldidanik eta baina beste formato batzuetan eta beste modu batean eta bueno, sentido hortan sorpresa ere baina oinarrian dagoen arazoa da. Jendeak ezkontzen dala eta ematen du behintzat galdetzen dizunean ba betikotasun asmo batekin baina handi gutxira edo ertain epean ba, bikoteak eta familiak apurtu egiten dira. Aipatu duzu bilakaera izan dutela, ez? Ikastaro hauek egun esaten dute orokorrean 21 eguneko ikastaroa dela, naiz eta hemen Debagoienean 5 egunetakoa den eta ez da derrigorra gainera, ezta? Bai, Euskadin, osea Euskal Herrian ezin da, Nafarroan, Nafarroko Elizbarrutiak oso zorrotza da gauza hoietan eta ez dakit nantze iraupena duten baina Gipuzkoan, Donostiako Elizbarrutian eta nik dakidala Bizkaian eta Araban, normalean 5 eguneko astebeteko ezkontza horreko topaketak deitzen diogu, zeren azkenean hori zuzentzen dutena ba, bikote batzu dira, ezkondu eta dauden bikoteak eta bai 5 eta 15 urte iraun dutenak badira, eta hor 5 egun horietan ba, arratsaldetan normalean 2 orduko saioak, ba, batzutan mediko bat dortzen da, baita bo abogaduak, ezkontzak azkenean ba, badu ekintza juridiko ere bada, eta gero apaizok ere egoten gara, bai elizkizuna eta bai sakramentua, kristauntzako ezkontza sakramentua da, zer da, nola ulertzen degun, baina bereziki parte hartuta, hau da, area juten diren guztiak, bere iritzia esaten dabe, gero gaurko egunean ezkontzen diren bikote gozo ezberdina dira, batzuk hemen goen artean, beste batzuk hemen goen artean, eta beste kide bat, kanpotarra, beste kultura bat, beste irudi bat gauza hoetan, bueno, alderdi hortatik oso aberasgarria dira eta etortzen diren bikoteak, zuk esan duzun bezala derrigorrezko ez dala, ba posik ateratzen dira, bai. Gaur egun ezkontzen dien bikotean 140 ezkondu eta 5 urtera banatu egiten dela eta ezkondu eta 15 urtera 160 banatu egiten dela. Datu deigarria da, ez? Bai. Baina, bueno, uine abadia ez dabe, ba, eman bihar praktika honak denporazkuan jarraitzeko. Entzun dozu zeupe orduan albizte. Bueno, hori dut agarrizia da, Zepes eta gatu zuri, lehen, ezkon aurreko, bueno, topaketak edo ikastaroak, 20 egunekoa ziren. Bai, hori egin nuen, bai. Hori izaten dago, zeuikin zauien ikastaro horreik, bi hiru urtera luzetu gure itxuela, 15 behin bilut. Eta era ze praktika duke, ba? Ezkondu dilera, erak, eta ikusi ditxela zedan, etxeko ardure eruetia, eradan adauke kompleto. Lehen ezkontzen zirenak, bizitza guztirako bikote izate ziren, eta esoikoa zen, ba, bikoteak ba, gutxi ziren, banatzen zirenak, eta gaur egun kontrako jarrera dauka, edo egoera dago, ez da, buelta mandi horrek. Ezkontzen diren bikoteatik gehiengoa banandu egiten da. Bai, nik uste dut gure adinako jendean, nila eskondu behar egon nitzake, aspaldin, baina amotin zarren artean, zartutana, baina eskontzen diren artean, eskontza romantikoaren irudia oso sartuta daukatela. Oda, eskontzen zera zoriontsu izateko, baina zoriontsu izateko modu, ez dakipa, artifizial batean, edo dana ondo jungo dalakoan, eta dana ez da ondo juten. Eta maitasunak azkenean ba, kolore arroxa du, baina beste batzutan kolore beltza ere aurrera eraman behar dezu eta jakin behar dezu hori egiten. Eta ikastaroak eta aipatzen direnean
ez hortan indarra jartzeko, baina egoera horiek ere norainoko heldutasunerekin hartzen dezun ba, neurtzeko ere badira. Zeren ezkontzaren baitan danok ulertzen dugu ba, folklore ere asko dagoela. Azkenean ba esaten da bodorrio edo nahi dezula hori festa izugarria handi bat zure inguruan sortzea, ba hori ere ematen du uste deguna, baina indar gehiago daukala. Eta beste aldetik banatzeko dauden posibilitateak eta nesta nik behintzat ikusi ditudan kasuak sufrimentu handia pasatzen dela, alata ere oraindik ba hori irudi hori zure bizitzan gertatzea ematen du askori ba gustokoa, askori gustatzen zaiela, ez. Nik uste joan te alkar bizitzeko preparazio fiskat eskatzen duela. Entzunen irratian baten ez dela behar, ezertzor ez dela behar. Nik uste baietz. Oiz, ze metodu hori beste gauza badok. Batzutan ezkontza askoren barruan zoritxarrez lehenengo frakasoaren estaltzea da. Eta beste batzutan ere, mik esan duzu, kasu oso estremoak ezagutu ditu nik, baina seme alabak ekartzea ere, bigarren frakasoaren estaltzea ere izaten da. Eta ikastaro horiek danak eta elizak egin dezaken laguntza gehiago da, zeure buru argitzeko ia benetan ari zera eta zure barneko jarrerak egokiak dira ezkontzaren aurrepauso hori emateko. Hori dela eta datu hori buelta eman aldera, edo bueno, laguntza eman aldera, Bilboko Gotzainak egunotan aipatu du, ba, hartu daiteke neurrietako bat izan daitekela aurreko topaketa horiek edo ikasketa horiek eskon aurrekoak iraupenez luzatzea, agian izan daitekela bi hiru urterako luzapenak egitea, 15ean behin biltzea, 12, 13 bat gai ezberdin jorratzea. Bai, nire ustez irrealismo puntu bat badute hori eskaintza hori egiterakoan, arata gehiago derrigorrez jarriko bazuten hori dena, baina azkenean Elizbarruti bakoitzean gotzaiak eta bere ingurukoek eta abadeok eta erabakiko dugu zer izan behar da, baina aurretik gola hemengo realitatea ikusita ba, irrealtasun puntutxo bat baduela, baina asmoa hori da, zuk esan dezuna, jendei laguntzeko ba, banaketako trauma hortatik pasat beharrik ez izatea, bentsat aldan aurretik gauzak ondo pentsatu eta zeure jarrerak ere apurtxo bat aldatu eta igual eukitza ezkontza aurretik, ez? Eta, bueno, sentido horretan ikusiko dugu, zertan amaitzen den historia dena gure inguruan. Debagoieneko errealitatea gutxi gora bera zein izango zenuke dela, zeu daukazu eta hemen Debagoienean, Bailaran, ba, ezkon aurreko topakete honen eta inguruko ardura hori. Bueno, Debagoienean azken 10 urteetan gertatu izan dena, ba, jende asko ez dala ezkontzen eta elkarrekin bizitzera jartzen direnak, eta horietakok ere batzutan betantzen gero etorriko ezkontzea dagoeneko, ez? Ja, seme alabak eduki dituzte eta bueno, famili guztiei berdintasuna eman zaien eskeroztik, ba, libre sentitzen dira ezkondu gabe, ez zibilez eta ez elizaz. Eta gero ezkontze direnen artean, ba, lauetatik bakarra da elizaz ezkontzen dana. Eta sentido horretan dure datuak dira gutxiengo baten datuak. Eta datu horietan bai, gutxi gora bera saltzen da hori, igual pixka bat iraupen luzeago, 10 urtera edo ba gutxienez laurdenetik erdira banatu egiten direla bai. Inguruko elizetan nik arrasaten nengola joan den urtean hiru ezkontzak izan ziren, eta aldiz udaletxean trakak eta petardoak noiz nahi zentzuten dira, orduan bada kanpaiak aldatu dira petardoengatik.